Euspot, Euskarazko Spot lehiaketa da, izenak esaten dauen bezala. Orain 11 urte sortu gendun, Euskarazko sormen publizitarioa nolabait bultzatzeko, ezta? Bere sasoi hartan ez zegoen Euskarazko publizitatearen lehiaketarik eta horregatik sortu gendun. Urte guzti hauetan lan asko jaso ditugu, 500-etik gora, eta horrek ere gure lehiaketaren arrakastaren seinale bada, eta gainera besle gehiago ere baditugu eta antolatzaileak ere gehitu zaizkigu, ezta? Horien adibide, Arizmendi ikastola edo Bai Euskarari elkartea besteak beste. Orain 10 urte dela hasi ginenien beste erakunde batzuekin batera Euspot antolatzen, ikusi genuen oso bazetorrela ikus-entzunezko komunikazio gradutik egin nahi genuenekin, ezta? Zelabait uztartu ikus-entzunezkoak eta euskera. Kasu honetan Euspoten landu genuen beste adar bat, dala publizitatea eta euskera. Euspotekin egiten duguna da gure ikasleak jarri erronka errealen aurrian. Urtero gai jakin bat jartzen zaie mahai gainean eta eman behar diote irtenbide erreal bat kezka publizitario bati. Urtako izan da ez bakarrik klaseko ariketa bat, baizik eta erronka erreal bat, ondoren izan dugulako aukera Euspotera aurkezteko, eta aurkeztut erabazi ez dakit, oso pozik ez genuen espero egia zan, baina pozik hartu dugu berria. Uste dut Euspot bezalako ekimena garrantzitsuak direla ez bakarrik jende helduari, baizik eta aurreri edo jende gazteagoari aukera ematen diolako apur bat ikus-entzunezko mundu honetan sartzeko ez da. Nire kasuan gainera, hasi nintzen 14 urtekin gaztelekuan Euspoten parte hartzen, eta gero begira unibertsitatera etorri, eta hemen ere jarraitzen dugu parte hartzen, eta beti plazerra, eta beti gustora, eta beti ondo.